Saltegietako entseinak, errepide bazterretako iragarkitaulak, autobus aterpeetako afitxak edo pantaila argidunak, publizitateak leku haundia hartzen du gure eguneroko bizian. Batzuen ustez, ikusmen kutsadura eragiten du. Besteen ustez, jendei argibideak eman eta ekonomiari bizitasuna ekartzen die. Dena konkitzen gaituen gaia da. Horregatik, Euskal Hirigune Elkargoa lantzen ari da herri arteko publizitateari buruzko tokiko araudia, bere HPTA. Publizitatea afitxatzeari dagokionez 3 eskarri mota daude. Publizitateak, iragarkitaulak eta entseinak. Horiek ezartzeko estatu mailako arauak daude. Horien tamaina, hiri barneko kokapena, hiritik kanpoko debekua. Baina gure lurraldearen mailan ez dago arau harmonizaturik. Horregatik, Euskal Elkargoa hasi da neugirako dokumentu bat idazten. HPTA horrek 2026-rako publizitatea ezartzeko baldintzak finkatuko ditu Euskal Elkargoa osatzen duten 158 herrietan. Helburuen artean daude, besteak beste, bizi ingurumena babestea eta ikusmen kutsaduraren aurka borrokatzea, ondarea eta ingurumena zaintzea, lurraldearen erakargarritasuna eta tokiko ekonomiaren bizitasuna sustatzea. Neugirako dokumentu bat idazteko, orain eta elkarrekin eraikitzen ari gara HPTA. 158 herrietako hautetxiekin, ingurumena babesteko elkarteekin, publizitatearen alorreko profesionalekin, saltzaileekin eta zurekin. Argibide guziak izan eta idazketan parte hartzeko, joan lineako plataforma honetara rlpi-peibasque.communauté-peibasque.fr